Baita. Oazen. Ba, mikrofono itxian komentatzen ari genuenez, kalitatezko sintonia honekin hasten dugu sarean zearen berrien atala, eta horretarako, ba, beti bezala, eske, ja, bideoan egiten dugunez, ez dago spoilerrik, osea, bapatean beste pertsona badago zure lekuan Borjaian abaritzen da. Orduan, Borja Arbosa, arratsaldeon, eta listo parante. Agian beste ahots bat jartzen badut, spoiler bat edo sorpresarik jartzen da. Agian beste ahots bat jartzen badut, horrela frantzita. Arratzaldean inigo, zer maduz? Ese, nori, beste. Zergatik. Horrela pixka bat emozio emango diogu programari eta... Zai honetan gurekin ahots misteriotsua. Ez duzu... Gizon misteriotsua existitzen den bezala, ba ahots misteriotsua. Ez dugu aurkeztuko eta jendea imaginatu beharko du, a ber, Borja, etorri den, Borja, edo ez. Etan, esango dizut, ez duzu ahots horri helduko, hoi tamar segundu baino gehiago. A ber, a ber... Apostu bat da? Ez da apostu bat. Ez da apostu bat. Challenge accepted. Badakigu euskalduna zarela eta esamuten badugu, no hay huevos egiten duzula, baina ez dugu esan, vale? Ez dugu esan. Ai, ai, ai. En fin, ba bueno, berrien atala esan bezera hasiko dugu... Nondik, Borja, o sea, ez da zuzuk, eskenean, ni ja ez dakidarako zeri buruz itxegin, ez badugu Elon buruz itxegiten, ordun. Bueno. Lehenengo aukera, Eloneko sintonia eta bere txorradak, edo bestela gure superheroia... Zertarako etorriko da beraz gure superheroia, salbatzeko programa hau. Bai, egia esan da, a ber, gero Elon buruz itxegingo dugu pizkatxo bat, ez berak nahiko zuen hainbeste, baino bai, momentuz, superheroia deituko dugu. Astea salbatzeko, bueno, ez da, ikusko. Berrirekin egin behar dut oiuka, superheroia! Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Eta esan bezala, bueno, Europar Batasunaren berrian kontu batzuk dauzkagu, kontu bat baino gehiago, ez da berri bakarra, hiru ditugu, baina, bueno, batzuk serioagoak dira, beste batzuk, hainbeste, aukeratu zeu, Borja, seri buruz itzengo dugu. Seriotasunarekin hasiko gara, eta gero, ja, a ber. Bos geari buruz hitz egiten galdietan, adibidez. Vale, vale, ba hortetik hasiko gara. Europako batzordeak duela gutxi iragarri duenez, 5G telefonia berriaren maiztasun espezifiko batzuk izendatuko dira bidaiariak hegaldian sarera konektatzea ahalbideratuko dituztenak. Horretarako ekazkinek mikrozelula ditzen da. Ah. Eske hemen jartzen du mokofula edo zer da mokofula? Ba, mota jarri behar den antena, ez? Bueno, aparatua antena txikitxo bat eta piko zelula ditzen den aparatua jarriko dute 5G estaldura hori emateko. 5G sare hori hegazkinetan egongo da laster eta ez du arazorik sortuko pilotuekin eta kontrol dorreekin komunikatzeko sistemarentzat banda erabat ezberdinak jartuten baitute. Gaztelua esaten da pikozelula. Pikozelula. Horrek... Eta hori euskeraz mokofula. Nola jarre asentua. Tildea. No izentzun duzu pikozelula euskaraz. Ba, ez dakizu zein den... Zelula. A ber, agian mokofula edo mokofula hau termino... Zelula txiki bat zen.
Vale. Bien, oso ondo. Bueno, esan dakoa, honen atzean, bueno, Europako Komisioak egin duen azterketa bat dago ere, hau da, azken urteetan aztertu dute nola nola eragiten duten teknologia ezberdinak galdien segurtasunera, eta orokorrean haien emaitza izan da, ba, bueno, ez dela hain kritikoa. Egia da, komunikazioak azken 20-30 urteetan asko aldatu direla, bai hegaldietan, bai mugikorretan. Beraz, bueno, teknologiaien aldaketa bere nolabaiteko bizikidetza albidetu. Ba, bueno, hori da basikoki berriak. Ba, nahi gauzu deklarazio batzuk, ba, Thierry Breton, Europar Batasuneko Barne Merkatuko Komisarioak adierazi du, zerua ez dela muga izango abiadura handiko eta gaitasun handiko konexioak direnean. Oso ondo. Pues vale, ba, oso ondo. Ba, beitu, gorrote egingo didazu, baina justu ideia oso on bat izan dut, justu momentu honetan sartzeko programan espazio bat. Euskaltzaindiak babestutako espazio bat. Non, itz arraro teknologikoa noski hartzen dugu eta bere tradukzioa zuzenean ematen dugu itzultzailea erabiltzen. Adibidez, pikozelula. Orduan, zuk, euskaltegian bazaude, ointxe bertan, euskara ikasten eta zure hizkuntza hobeto nahi baduzu, lehenik eta ben guri esentzun horretarako, baina bueno, emango dizugu, nola esaten da piko euskaraz, Iñigo? Piko, es que aurrezki, esaten da aurrezki, prefijo hoiek, prefijo hoiek latinoskoak dira, orduan suposatzen da ez dela aldatzen hizkuntza gehienetan. Bai, baina piko kasu honetan ez da txori baten ahoa, hau da, ez du esan nahi kontekstu honetan txori bat. Claro, baiziketa, mikro, nano, piko. Horrek esan nahi du hoiek, neurria. Claro, neurri kontuetan hori da metro bezala, bueno, bai, edolitro bezala, hectolitro, decilitro, reakoak ez dira aldatzen. Eta nola esaten da zelula euskaraz? Zelula. Bai, zetas. Ni zeta. Begira, ni batxirgoan neukan irakasle bat esaten zuela horrela euskeraz, gainera zelula, ba hori, zelula. Orduan piko zelula da. Piko zelula, bai. Oso, no. Ba, eskerrik asko, Iñigo. Eta hemen bukatzen da euskaltzaindiak babesten duen pildora. Vale, oso ondo. En fin, beste Europar Batasuneko beste kontuei buruz itzengo dugu, berriz ere zure aukeran. Bueno, bigarren jarri duzun bigarren berria Europar Batasunak DPZ. Orbitan prozesamendu zentroak. Ah, oso ondo. Ze da datu prozesamendu zentro bat eta zergatik behar dugu orbitan jartzea? Bueno, lehenik eta behin esango dugu Europako Batzordearen proposamenaren helburua dela ingurumenaren gaineko eraginari heltzea, lurraren eremuetara eramanez zentro hauek. Hau da, datu zentroek gure planeta orbitatuko lukete Starlinken sateliteek bezala, ba horrelako zerbait. Horrelakoak badaude, hau da, adibidez, nazioarteko espazio estazioak badauka bere servidoreako jarrita eta abiadura handiko konexioen bidez konektatzen dira lurrera. Orduan, ba, hau izango litzateke horrelako zerbait. Hasieratik hasiko gara, orduan. Zer da DPZ edo Datu Prozesamendu Zentroa? Ja, esan dut, gutxi gora bera, zer den, servidore asko, gela batean edo bueno, eraikin batean jarrita. Zertarako behar dira servidoreak? Basikoki odeiaren ezagutzen dugun odeiaren kontzeptu hori. Zerbitzari bat ordenagailu asko dira. Ez, zerbitzari bat ordenagailu bat da informazioa jasot baino
informazioa ematen duena. Hau da, normalean webuneak bizitatzen ditugunean informazioa ikusten dugu eta mi osben kabidali, baina informazioa ikusten dugu. Informazio hori ordenagailu batetik atera, berda? Ba, hoiek dira zerbitzariak. Orduan, hortik aurrera zerbitzari asko jarrita iraikin batean edo gara batean, hori da datu prozesamendu zentro bat. Gero eta gehiago behar direnak, gero eta datu gehiago kudeatzen direlako, eta gainera gero eta hurbilago latentzia hori hori gero eta gutxiago izateko, adibidez, zenbat denbora pasatzen da eskatzen duzunetik bueltatzen dena arte. Denbora realeko bideo ando joateko eta horrelako kontuak. Osando. Zein da horren arazoa? Datu prozesamendu zentro hauek lurzoru asko okupatzen dutela, normalean horizontalean egiten dira eta asko okupatzen dute, eta gainera elektrizitate kontsumo asko daukate. Orduan, ingurumen arazoa da. Bai, ingurumen arazoa izan leike, gainera bilatuko dizut hortik daukagurako beste datu batzuk kontu honi buruz. Aste honetan estudio bat argitaratu da, martxoan eginda egia da, baina adibidez estudio honek ez dakit nork egin duen, hemen jartzen du Nutanix ideiarik ez. Hauek estudio bat egin dute eta haiek hartu dituzten datuen artean esaten dute datu prozesamendu zentro normal bat 27 milioi tona CO2 botatzen dituela, neurtzen urtero. Dela, bai. Ordun, nondik ateratzen da datu hori? Jakine zenbat elektrizitate kontsumitzen duten eta nola sortu den elektrizitate hori. Ordun, servidore guzti horiek mantentzea asko kontsumitzen du eta kasu batzutan saiatzen da eguzki plakekin edo horrelako zerbait pizka konpensatzea, baina oso... Zenbat potentzia lortu dezak eguzki plaka bat espazioan? Hori izango litzateke beste aldera. Eguzkitik urbilago zaude. Alde batetik, arazoa botatzen duzu espaziora, orduan, okupatzen duten espazio hori, leku hori, ez da lurrean baizik eta orgoian, beste alde batetik, zein izango da horren argindarra, argia, hau da, eguzkiaren argia, baina nahiko izango da... Gainera, egun osoan. Hori egia da, baina, klaro, nahiko izango da, hori funtzionamenduan jarraitzeko. Ez nagoen ziur, horregatik esaten dizuet, hau pizkat marziana bat dela. Bueno, oraindik ez. Ez, oraindik ez, baina ez da... Ez da ainurrun jun. Ez que ez da... proposamen interesgarri bat da, baina ez dut uste etorkizun handirik. Ikerketak egin behar dira, ez da? Claro, ikerketa prozesu bat hasi dira, ikusteko ze viable den hau egitea. Ikerketak egitea eta esperimentuak egitea, ondo, okei, ados, a favor... Europako dirua hor jarri behar da. Ikerketan dirua jartzea beti positiva dela. Hemen kontatzen dute hainbat enpresei, Thales, Alenia Space, Carbon Lau, Orange, Hewlett Packard eta Airbus, adibidez, bai. Sartuko dira hor estudio ikerketa honetan. Frogak egitea positiva da, baina ikusi behar dugu ere izango den honen emaitza. Honekin linkatuta gainera, Europar Batasunak urrats garrantzitua eman du bere Starlink propioa eraikitzeko, deitu diote Iris-B eta konkretuki sartu dute konektagarritasun seguru programa batean sektore publikoaren eta pribatuaren sinergia baliatuko duena. Sektore publiko eta pribatuaren sinergia. Hori ez dakigu zenbat aldiz entzun duen, baina Starlink buruz inoiz entzunez duen pertsona bati kontatuko diogu. Ze kontxo da Starlink. Internet eta satelite bidez. Eta zergatik deitzen da Starlink.
A ver, teknikoki ez da deitzen Starlink. Zergatik deitu diogu Starlink? Starlink deitzen da Elon Muskek eta bere enpresak egin duen sistema, haiek konkretuki erabiltzen dutena. Orokorrean hau deitzen da satelite bidezko interneta, eta konkretuki Starlinkek erabiltzen duen sistema hiru hiru satelite orbita erabiltzen dute. Orduan, goiko sateliteak erdiko sateliteei ematen diote konektibitatea eta erdikoak bekoei. Eta aldi berean lurrean dauden antena batzuk goikoei, bale? Horreako gauza da, azkenean zure etxean estaldura ona ez badaukazu internetera konektatzeko, sistema hau aukera ona izan daitekela horrelako estaldura desente bat lortzeko. Aukera ona, baino garestia. Bueno, bai. Aukera ona garestiak dira. Esan behar da, hau da, hemen ez daude aukera merkeak. A ber, gainera ona esatea, egia da nahiko ondo nahiko ondo funtzionatzen duela Starlink eta abiadura desente daukala, baina 400 € jarri behar dira azteko, eta hilero 70 € dira. Bueno, egin aurre kontua. Gutxi gora bera 110 MB jaitziera eta igoera ere. Bueno. Claro. Ez badaukazu beste aukerarik. Baina gea da Espainian konkretuki diru publikoarekin eta konkretuki Europako diruarekin zuntza jartzen ari dela ia leku guztietan. Esan dezakegu orduan Europar Batasuna bihurtu dela Elon Musken aurkari bat, lehenengo aurkaria bat. Zeren eta lehenik eta behin jarri dute estaldura oso ona Starlink ez kontratatzeko, eta gero ja oindik eta Starlink kontratatzeko aukera izango dutenentzat jarriko du Starlink publiko bat. Hombre, egia da, eta gainera Twitterrekin argi ikusten ari da, horrelako azpiegitura tipo oso flipatu bati usten badiozu eskuetan bera nahi duena egiteko, sistemaren etorkizuna kasu batzuetan zalantzan jarri daitekela. Elon egiten ari du nahi duena Twitterrekin, baina azken asteetan ere atera dira Starlinkeko ingeniariak esanez haiek ez dutela arazo, haiek ikasi dutelako nola ez egin kasu tiponi. Orduan, pentsatu behar da, tipo hau honetaz konturatzen denean, aldaketak egingo duela enpresan, eta jendeak kaleratuko duela, eta bar. Orduan, Europar Batasunetik honen alternatiba bat finantzatzea, printzipioz berri ona da. Baita ere kontuan hartu behar dugu, zerua, espazioa, eta hor dauden orbita guztiak, zaborrez betetzen ari ditugula. Eta guztiok, nahiko argi behintzat goratzen dut, nola zen Wall-E-ren munduan ez zegoen bakarrik zaborra lurrean. Gero, espazioa joaten direnean ikusten da nola zeru guztia satelite txatarraz beteta dagoela. Orduan, kontuz egiten dugun orgoian. Badakizu ze uste dudan, Inigo, hainbeste alditan aipatu dugula Elon Musk tipo hau bezalako. Tipo hau. Bai, Harry Potter tipo bezala, Voldemort edo aipatu behar ez den izena bihurtuko dugu, edo gure politikariak esaten duten bezala, aipatu duzun tipo hori. Eta ja, hainbeste alditan aipatu dugu bezala uste dira dela momentua Twitterri buruz hitz egiten hasteko. Tximinoak esan du. Uste dut, atalonen izenburuaren ideia edo aldatuko diogula, lehenengo momentuan zen salerosketei buruz hitz egiten genuelako, eta konkretuki Elonen salerosketei buruz, baina kasu honetan, hemendik aurrera, uste dut, tximinoa ez dela izango tximino metaforiko bat, baizik eta Elon izako dela, zuzenean, tximinoak esan du Elon, jazta.
Bai, babestutako, elon babestutako espazioa, etorri da eta erosi du. En fin. Es erosi du tximinoa eta los Simpson eta zoritxarros guretzat ez du zarean zehar erosi. Bueno, zoritxarros depende. Pues a ver, chico, Horda, su soldata baten bidez ya Eloneri esango zenioke guztiei baietz. Ni gauza bat esango. Elon etorri eta jarri soldata bat. Gaur egun jasotzen ari dudan soldataren truke Euskadi Digital eta zarean zearen nire egun guztia botako nuke, bai. Ez dut gehiago eskatzen. Baina Elon aguantatu. Bueno, Elon aguantatu daiteke agian etortzen da saioa aldatzera, eta bitu nola zara zu saioa aldatzeko ni aiatu naizen bakoitzean. Bueno, barkatu, hemen aldaket. Sintonia hauek eta gauza guzti hauek ez dira nire kontu izan. Bueno, Europar Batasunaren berriaren bai, baina beste guzti. Eta Alejandro, eta... Nor. Es. En fin, Elon Musken sortu dituen polemikaren artean, egonda adibidez amnistia orokor hori akontua bertan bera utzitako pertsonei, baita Donald Trump. Adibidez, baita Teslaren mugikorra sortzeko mehatxua egin du, badirudi Google eta Appleekin gatazkak izaten ari dituela azkenean, ez naiz oso ondo enteratu zergatik, baina bueno, horretan momentuan Epic Gamesan zuen bezala Fortnite eta hori guztia. Basikoki, gaur bertan irakurri dut tweet bat non Elon Musk esaten zuen Apple kobratzen zuela eskututako 150%-ko zerga bat. Oh. Eta guztiok pentsatzen, nondik, noiz, nola, zer, resulta que... Aquí se juega. Claro, bere momentuan, eta gainera, apestorrean sartzen basara garatzelea izateko, argi jartzen dizute. Begira, zure diruaren, diru sarreren kontua horrela banatuko da. 160%-a zuretzat eta 120%-a niretzat. Vale? Badakizu zer gertatzen den, Elon Musk ez dagoela ohituta baldintza orokorrak onartzea, baizik eta jartzera. Besteak baldintza orokorrak jartzen diotenean esaten du, baina hau ez da negoziatzen edo nola funtzionatzen du. Claro, orduan, berak esaten du, hau, hori zerga eskutu bat dela, baina guztiok bagenekien, eta esan duzuna, Epic Games ere... Zenbat denbora darama. Horretan, gatazka izan ditu, hori 115%-era gutxitzeko. Dena den... bera ez badu nahi Twitter egotea Apple eta Android plataformetan, baina lekua utxik usten dio Mastodon, Hive eta horrelako plataformei haiek merkatua izateko. Zer moduz doa Mastodoneko akuntua? Ondo, very great. Gainera oso lasaia da Mastodon, irakurtzeko gauza oso interesgarriak daude, Mastodon ondo, beti ondo. Gure akontua nola deitzen da Mastodonen? Zarean zehar abildua mastodon.eus. Oso ondo. Mastodon.eus aukeratu dugu zerbitzari bezala. Hombre, argi zegoen. Bueno, argi zegoen. Kontatu behar da guztia. Orduan jarraitu alduzu gure akontu guztietan eta orain Mastodoneko akontuan. Gainera eske mastodon.eus esango dizut konkretuki Eta dokumentatu genuela pasaden programan, baina ez genuen kontatu akontua ireki genuela edo? Bai, baina duela ya programa... Eginda zegoen, baina kontatu genuen... Bueno, bai, baina ez dakit non topatu nork ordaintzen... hemen, mastodon.eus konkretuki zerbitzari hau, askue fundazioa.eus, taiaos eta dina hostin, beste batzuen artean mantentzen dute, orduan, en fin, kontu... Badakigu nortzuk diren gehienak, o gutxienez ni. Bai, askoe fundazioa gainera, Bizkaiko Foru Aldundiko organismo bat da, .eus fundazioa, badakigu nortzuk diren, eta Taiaos kooperatiban, jende oso interesgarri dau, orduan,
Bueno, haiek lehenengo momentuan bultzatu zuten hau eta hor jarraitzen du. Dena den, Twitterri buruz bai. jarraitu hor dagoen bitartean gutxienez. Hor dagoen bitartean, ba gauza batzuk egin nahi ditu Elon. Adibidez, mezu zuzen zifratuak itzultzea, hau da, bueltan izatea nahi ditu. 2018an ere planteatu zen idei hau, baina Twitterretik baztertu zuten. Eta bueno, errazoiak ez daude argi, baina bueno, momentu horretan hori esen gauzatu. Orain, maskentzat, enpresaren lehentasuneko bat izan behar du. Bueno. Beste aldetik ere, bideo deiak eta hotx txatak ere, zifratutako mezu pribatu ez gain, mask aztertzen ari da, ea bideo deiak eta hotx txatak Twitter bidez gehitzea bideragarria den mezularitzako aplikazio bat gehiago balitz bezala. Parkatu, Elon, argi esango dizut. Ez, hau da, alde batetik estatu batuetan daukazu. Bueno, Facebook badauka Facebook Messenger. Bai, baina azkenean betikoa, osea, nire merkatuaren... Zakenean erabiltzen duen Facebook Messenger. Nire merkatuaren teoria beti berdina da. Hau da, hiru aktore badaude merkatu batean, eta hiru hoien artean ondo egiten badute, laugarren ez du bere tartaren zatia izango. Orduan, estatu batuetan Apple, WhatsApp eta Facebook. Orden horretan gainera. Europan, WhatsApp, Telegram, estatu batuetan ez delako inbeste erabiltzen, eta esango nuke Facebook ere. Bueno. Instagram, agian, hortxe dau, bale, laugarrena, hortik doa. Baina ja, izango esaten du bideo deiak. Bideo deiak egiten dituzu WhatsApperen bidez, Telegramen bidez eta Facebooken bidez. Egin daitezke. Bueno, egin daitezke, aukera dago. Jende asko... Baina bideo deiak adibidez egin dezakezu Zoom bidez, eta ez duzu Zoom kontatzen hor. Edo Skype, edo... Claro, baina bideo deiak Zoom edo tele, edo Teams. Edo Meet. Edo, baina horrelako herramientak batez ere lanean erabiltzen dira. Familia haien artean deitzeko, bideo deitzeko WhatsApp erabiltzen dute. Erabiltzen duena. Claro, ez du jende asko erabiltzen, baina ikusi dudan jendea bideo deiak egiten, WhatsApp erabiltzen dute batez ere. Orduan, merkatu honetan 3-4 gutxi gora bera daudenak, bosgarren bat sartu nahi baduzu, ez da ideia ona. Ez da ideia ona. Zenbat aldiz egiten du hori Google. Claro, hortan Google, sartu eta... Google bere Duo edo Hangouts edo dakit zerekin, behin eta berri saiatzen ari da horretan sartzen, eta ez dute merkaturik lortu, orduan. Eta behitu, kuriositate bezala, Facebook orain dela urte batzuk saiatu zen portal, sistema bat ateratzen, bideo deiak egiteko, hau da, hardware bat ateratzen, espezifiko saltzeko, jendearen artean bideo deiak egiteko, eta aste honetan edo pasaden astean argitaratu dute bertan bera utziko dutela proiektu hori. Eta zentratuko direla metaversoan. Bueno, Oculusen. Hardware bezala. Hau da, ez dutela gehiago produzituko, baizik eta Oculus sektorean zentratuko dute produkzioa, hardware produkzioa. Buruko mina eman dit azken iruzkinari. Eta baita ere, Elonen idei soratuen artean, ere esaten du, txio luzearen limite hori ez dauka la zentzurik, eta betik aurrera, ba, bueno, nahi duzuna idatziko duzuna, ez dakigu noiz, baina nahi duzuna idatziko... Bai, ez da esan do mikroblogin, izango da makroblogin edo blogin... blogin, hau da, blogin parte gatua, baina blogin izango da, horretarako, ba, txiko, sin más. Aldaketagoeko nure agarriak izango dira, ba, ez dakit, ni Twitterren egin dudan azken gauza, izan zen duela ja hilabete bat akontu bat salatu oso fascista izaten ari zelako. Twitterren erantzuna izan da, bai, ikusi dugu tipo hau oso fascista izaten ari dena, bere akontua blokeatu dugu. Akontura sartu, akontu aktiboa jarraitzen du. Vale, okay. Justu heldu zen amnistia, bueno. Okay, ez da. Blokeatu dizugu eta ordu bat geroago. Amnistia etorri da. En fin.
Bueno, beste kontu batzuen artean, bueno, garatzen zaigu programa bukatzeko, komisioak, arpidetzak eta debekuak. Zer nahi duzu? New Yorkera mugituko gara. New York, New York. New York, New York. Ba, New Yorkera mugituko gara, esateko New Yorkek kriptomonetak erregulatzeko ekimen hartu duela, eta haien artean Bitcoin mehatxeritza debekatzea izan da bere lehen urratsa. Kazi Hochul, ez dakit nola ditzen, nola esaten denau, gobernadoreak, hau da, New Yorkeko estatuko gobernadoreak esan du... Ez da iria, hau da, estatua. Estatua, bai. Bitcoin mehatxeritzaren debekua, bueno, onartu du, baimen gehiago, baimen gehiago zemateko, basikoki, estatu batuetan estilo horretako lehen legedia da, eta zuzenean gogoratzen du Txinak bere momentuan mehatxaritza debekatzeko hartutako erabakia. Zein da honen koska edo zergatik egin alduten hau konkretuki, New Yorkeko estatuan Bitcoin sortzeko, bueno, edozein kripto txampona sortzeko eta aldatzeko, ba, beste banku bat bezalako lizentzia bat eskatu behar duzu. Ordun horretarako estatura joan behar zara, zaner begira, ni hemen kripto txamponak aldatu eta sortu nahi ditut. Eta basikoki New Yorkeko estatuak esango dizu ezetz. Salvo energia berriztagarria erabiltzen baduzu. Hau da, zure kripto txamponak sortzeko granja horretan eguzki plaka jarri badituzu, agian. Agian. Baina ez daude oso konforme ez da. Claro, honean erantzuna izan da kasu honetan merkataritza ganbera digitalaren partez, ohar batean azaldu dutenez, erabaki horrek aurrekari arriskutsua esarriko du energia nork erabil dezaken edo ez erabakitzeko. Azkenean aktibitate ekonomiko hori ezin duzulako egin elektrizitate barik, eta ez dizute elektrizitatea erabiltzeko baimena emango Bitcoin hoiek sortzeko erabiliko badituz. Ba, beitu, lehenik eta behin, esplikazio oso erraza, Bitcoin lortzeko, esan dugun bezala, mehatxaritza egin behar da, nola egiten duzu mehatxaritza? Kalkulo matematiko batzuk egin behar dira. Horrek ordenagailu bat oso potoloa egiten du, eta ordenagailu horrek pilo bat energia xurgatzen du. Oso erraza. Horrela. Ez da oso desberdina, eta horrela esaten du merkataritza ganbera digitalak, zentru datuak kudeatzen dituzten zentruak alderatuta, hau da, hoiek Europar Batasunak espaziora bidali nahi dituztenak, orduan, beraiek esaten dute, zergatik batzuk bai, eta besteak ez, hau da, Amazon Web Services montatzen badu kilopostio ordenagailuak hor, bai, New Yorkeko estatuaren edozein puntuan, eta horrek energia pilo bat kontsumitzen dute, baina ez diozu baimena eskatu behar, edo ez diozu debekatzen naiz eta energia pilo bat behar, eta honekin bai, hor dago aitzakia, planeta babestuko dugu eta bakarrik utziko dizugu mehatxaritza egitea energia berdea erabiltzen baduzu, pixka bat ez da oso ondo ulertzen, baina koherentzia galtzen da, ez? Ja ni pertsonalki ulertzen dut honekin ados nagoelako. Bitcoinen kontra joan nahi dira eta ez dakite nola itzaki jarri. Azkenean, konkretuki Bitcoin hoiek sortzea eta aldatzea esain beste, baina batez ere sortzea, ekonomia sortzen du kakotxa askoren artean, baina ez da ekonomia produktiboa, hau da, ez da zerbait onura fisiko edo zerbitzu bat sortzen duen ekonomia, baizik eta burtsa bezala, ez? Banoreak igo eta jeitzen dira, baina hor ez dago ezer fisiko tangible, ez da ezer ematen, ez da ezer egiten, oza, baloreak dira, baina ez dago hori baino gehiago. Orduan, ulertzen dut edo ulertu nahi dut New Yorkeko estatuak apostu egin nahi duela ekonomia produktibo baten alde. Horregatik
datu prozesamendu zentro bat montatu nahi baduzu gigapostio horiek kontsumituz, ez dago arazorik hori zerbitzu hauek ematen dituelako zuzenean ba, bezeroi web guneak izateko hor edo dena delakoa. Beraiek Amerikakoak badaukate hitz bat deitzen dela gold digger, eta orain dela 200 urte hor urrea lortzen saiatzen diren pertsonentzat, baita ere, imaginatzen dut legedia momentu batean esan zuen, oie, ja ez dago hainbeste urre, baina zure aktibitate modeloa berdina da, hor pikoa eta bomba jarri urrea atera eta gero saldu diru irabazteko. Claro. Orduan, modeloa ez da desberdina. Ba, urrengo gold diggerrak izango dira, baina ez New Yorken. Bueno, suposatzen dut lehen debekoei buruz hitz egin nahi bazenun, orain arpidetzei buruz hitz egin nahiko duzula. Ondo suposatzen dut. Vale, ba, ordun arpidetzei buruz hitz egingo dugu eta konkretuki Mercedesek bere autoen oinarrizko ezaugarriei aplikatzen dielako, aplikatuko dielako arpidetza eredu hori. Eta gainera prezioa daukagu. Konkretuki $100 hilean edo $1,200 urtean. Hori da Mercedesek baliozten duen dirua, bere ibilgailuei erabilgarri dagoen potentzia guztia ahal izateko. Hau da, komposizioa onerakoa da. Zure autoa ezaugarri batzuk izango ditu ordaindu edo ez, baina erosteko momentuan salduko dizute ezaugarri txikiagoak. Abiadura gutxiago, pakete basic. Vale, hori esango da. Eta premium ezaugarri horiek, adibidez, zure kotxea 0 eta 1 kilometro orduko abiadura segundu bat gutxiagoan heltzeko, ba, pakete berezi hori ordaindu beharko duzu. Hau da, zure kotxean hardware berdinago, baina softwarea altzen du, kasu honetan arpidetzaren softwarea altzen du, eta kotxe elektrikotan, no es? Altzen du, maitz hori esatea. Dodge ere, adibidez, horrelako modeloan sartu da, eta haiek babizatu dute hori bakarrik bere tailer ofizialean egingo dute. Tunina auto elektrikoetan ja ezin delako egin. Hau ez da jasangarria. Etorkizuneko tunina ja ez da zure kotxea hartu eta pieza kalde. Etorkizuneko tunina izango da kotxearen softwarea pirateatzea ezaugarri guztiak izateko. Hemen entzun duzu, Jailbreak. Car jailbreak. Bai, horrela. Orduan, arpidetza sistema horretan sartu dira marka batzuk. Tesla ere badauka, ez da? Tesla, Tesla egiten autopilot eta hoieka funtzionalitate premium batzuk badauka. Tesla egiten duena da hardwarea hor jarri, baina ezaugarriak desblokeatu gehiago ordainduz. Baina ordainketa bakarra. Ordainketa bakarra. Hau da, zu erosi aldu zure Tesla Model 3 autopilot basikoarekin eta autopilot potentea, bai. Ez dakizer, nola ditzen. Desblokeatu momentu batean eta betirako. Desblokeatu nahi baduzu, 1200 euro gehiago ordaindu, eta desblokeatuta geratzen da, betiko. Suposatzen da, betiko. Baina hau ere, etorkizunean, alda daiteke. Depende ze ematen dion, Elon Musk ere. Software as a service, inigo. Car as a service, road as a service, eta pajeak direra road as a service. Bai. Etorkizuna arpidetzan dago, inigo. Etorkizuna future as a service, baita ere. Eta ja berrien atala bukatzeko, titulol baino lehen, esan dugu debekuak, arpidetzak eta orain komisioak. PayPal 10 euro kobratzen hasiko duelako kontuak erabiltzen ez dituzten erabiltzaileei. Baina hau bere koska dauka, PayPaletik
bai estatu duten bezala, tarifa hau ez da berria, hau da, azken urtetan bere baldintzetan jarri dute horrelako klausulak, orain jarri dute ere Espainian. Ze izango da honen emaitza? 12 hilabete baino gehiago eramaten badu zure akontua mugimendurik gabe, 100 euroko tarifa kobratuko. Amar, esan zuzu. Esan beste. Amar euroko tarifa kobratuko dizute, ulertzen dut, urtero. Uh-huh. Zure akontua, saldoa, zeroko saldoa. Eta ez badaukazu 10 euro? Eta ez badaukazu 10 euro kobratuko dute hor daukasuna. Eta ja, 0 euro badituzu, 60 egunez itxarongo dute zure akontua berriz aktibo izateko, hau da, mugimenduren bat izateko akontu horretan. Ez baduzu mugimendurik egiten bi hilabete horietan, zure akontua itxiko dute. Hau da, erne bankuak baino hobeto egiten dute. Bankuak baino hobeto egiten dute, batez ere azken partean. Hau da, banku batean, bueno, PayPalen ezin duzu saldo negatibo horik izan. Uh-huh. Hori ezinezkoa da. Gainera, bankuetan zut badaukazu akontu bat mugimendurik gabe denbora oso luzean, ez dizute akontu aukitzen, eh? Osea, komisak kobratu behar badituzte, saldo negatiboa sortzen dute hor, eta listo. Eta ja, betirako. Eta ja, zure zorra hor daukazu. Agertzen zaren arte. Ordun, egia da, bankuak baino hobeto egiten dutela, baino baita ere esan behar dut, adibidez, elkarteetan edo klubetan edo horrelakoetan urte askotan erabili dela PayPal kuotak kobratzeko eta hor dirua izateko eta bar, kontuz, claro, zure elkartea bi urte geldirik badaramatza pandemia izan delako, ba, kontuz, PayPal horretatik kobratu nahiko duelako, eta uh-huh. gainera, ba, saldo mordoa badaukazu kuotak kobratu dituzte, vale. dituzulako, ba, bueno, ba, hor, momentu on bat esateko legedi bat, araudi bat edo horrelako bat bezala gaizki ez legoke ateratzea horrelako gauzak baita ere banketxetan gertatzeko. Hau da, jendeak bere akontu bat hor ahaztuta badauka 100 euroko edo gehiagoko zorra ez geratzeko. Ordun, Alberto Garzón. Ezak izergatik edesan dut, baina bueno, Alberto Garzón azkenengo esango dizut bola da el ministro txat gondena hor araudiak ateratzen kontsumitzaien gang bere ministeritza dela. Esango dizut kontu bat, gaur egun eta Espainiako Bankoaren webunetik irakurtzen nahi dut momentu honetan, gaur egun akontu bat legalki abandonatuta bezala hartzen da 20 urte, ai mama, 20 urte, berriz izango dut, 20 fucking urte, zenbat komisioa akumula dira, titularrak mugimendurik gabe egin badu. Wow. Dirua badago hor, diru hori estatura pasatzen da. Baina ezke 20 urte eta gero 20 urte komisioetan ja ez dakizen bat diru, claro, eta gainera Espainiako Bankuak esaten du, lehenik eta behin txertatu 20 urte horietan ez dela mugimendurik egon. Eta claro, honetan nire galdera da, komisioak kobratzea mugimendu bat da? Amigo. Claro, bankuari ez zailako interesatzen komisio horik kobratzen usten. Kobratzen usteari, hobeto esan da. Eta beste alde batetik, bueno, notifikatu behar da titularari, hiru hilabetekin gutxienez, ba, kontu hori abandonatu bezala. Ba, ez dakit den Alberto Garzón edo Espainiako Bankoak, baina norbait lege hori aldatzea, mesedes. Eskerrik asko. Titulol. Bueno, gira da, ez dirudi, baina hau esen titulola, entzuntu zuera, esen titulola, orain dator, eta beti bezala, ba, Borja Arbosaren eskuz, ni ez dakidan berri bati buruz itzengo dugu, nire reakzioa denbora errealean ikusteko. Ba, titulonen protagonista Amerikako Estatu Batuetako itsas armada deitzen da. Oh. Ba, dakizu, The Simpsonen bezala, Join the Navy.
The Simpsons bezala eta Village People. The Village People in the Navy. Ba, in the Navy pirateria egingo dugu. Hori ez zuten abestian kontatzen. Markatu. Baina ez zu imaginatzen duzun pirateria itsasoan. No, es que kontua izan da, hemen teknologiari buruz itzen badugu, pirateria izan behar da software pirateria. Eta da. Vale, ordun, Estatu Batuetako armada, hau da, itsasontziak erabiltzen dituztenak, bai. Pirateria egiten du, baina ez itxaso, baizik eta bere programetan. Bai, pirateria gatik erruduntzat jodute eta software enpresa bati 144.400 dolar ordaintzeko agindu zioten 2016an orkestutako demanda baten gatik. Bit Management Software, GmbH enpresa deitzen da, salaketa jarri zuen itxas armadaren aurka, adar militarrari egile eskubideak urratzea leporatuz. A ver, no zegoen hemen zuzendaritzan, besedez, orden pixka bat. Osea, pirateria zuek ekiditu behar duzue ez egin, vale? Besedez. Konkretuki programa deitzen zen BS Contact Go eta itxas armadak instalatu zuen beren ordenagailuetan, baina esaten dute beraiek ez zuten esta lizentzia, autorizazio edo baimenik eman software hori erabiltzeko eta software hori erabiltzeagatik baimenik gabe. Ordaindu behar izan dute. Baina bueno, en fin. Poetiko da, itxas armada pirateria egitea. Bai, oso poetikoa eta oso kuriosoa. Gainera. Ba bueno, onaino ordun berrien atal hau, esan behar dut, urtearen azken aurreko berrien atala dela, urrengo programa, bai, bi aste barruia kokatzen gara, abenduaren erdian, eta ja hori izango da urtearen azkena. Momentu hori heltzen den arte, Borja, eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta urrengo arte. Eskerrik asko Iñigo, eta entzule guztioi urrengo programan arte. Listo, ba, oso ondo.